A ber, nun datorren hau, nun datorren. Iesi gomentzi joan, 2 minutu, tropeletik aurrea. A ber, hemen da. Opa, heldu, hemen. Ona, ea mandik. Bueno, hemen txeman diot, pintxo tortilla eta palmerita. Iñaki murua zan, iesi gantzi joana. A ber, aurrena iristean. A ber, hemen gatu gonez, tropelan zan. Bueno, Iñaki, balekua, tortilla pintxua eta palmerita. Arra. Una, abitu aiamentotan olakoik ematia etxekitona eken, igual bukatutakoan hobeto, ez da? Bai, gehiago bukatutako, porque karreran jatea kosta jezaiez, pritxazio altutan jote gaina, eta gaina etzaiko meni digestibo ez talako egokina. Baina, bueno, bukeran guztua jateko. Hemen lasai getxagoak eta aldi ujan, ez da? Hoixo, bai, ez gu, bai. Bueno, Iñaki murua, txirrindulari hoia, gaur egun Euskaltel Euskaldin ibiltzeaiz, gauza mordo bat iten bertan, ez da? Bai, bueno, etiketa masajista jartzei gue, baina gero masajez aparte gauza da xente jeiteu, azteko hotelea itxitako gela guztiku kantolatzeko normalen, eta gero hortaz aparte, bidoi guztiku prestatzeiteu, karreran jango duen guzti ere bai, gelak barrita gaurren jateien gauzaik, eta gero pastelitu batzuk ituzko baita ere solidogo lasaiago digoztenen lasaiago jateko, eta gero lavadorak gu jartzeiteu. Danetik anitek, etxako mutila eharra, ezi, eta gero gaina masajia. Bai, hoi importantena da, teorin, baina, bueno, batzutan demora gutxiotea eta alde hona itea. Esan desuna, importantiena batzutan hori izatea, baina gero dana da importantia, ez da? Eta gaina jendiare horreotek urduri, txirrindularik eta lasaitu eta lekuan jarri, muskuloa tenso, baina buruare bai, ez da askotan. Gehiago buru askotan. Bai, ez da? Hanka eman inbartzei, baina buru funtzionatez bau hankak ez dare. Bueno, masajea bai, muskuloazki soltatzea alburue, baina askotan txirrindularik animatzeare bai. Arrera ondo jutanen asko animo asko ez du behar, baina, bueno, gazki ateatzei nengo ze, bueno. Bultza bat, eman behartzai. Hoi da, entzun imertzai eta laguntzen saiatu. Bueno, eta sukalden, zemuz moldatzeaz? Aritzei sukalden, edo gehiago kudeatzen, edo sukaldari lanak etotokatzei zaizkikitia? Etxetik kanpo gehiago etxin baino. Bai, Etxen normalen mazkatik eta prestatu datei, eta etzai tokatzen, baina tokatzeiten nahitzen ez, eta, bueno. Gero, etxetik kanpo bai, normalen karrera handi joaztenen zuzendari, mekaniko, intzakore, bazkari guk prestatze dugu. Eta, bueno, askoz ga komplikatzen, baina, bueno, tokatzea gau tarteka. Bueno, Iñaki, gaur ingo jaunak tako berezi batzuk, ikusiko zu, zeatik opila prestatu behar dunana bananak iningo jau, gauza berezi ja. Gio hemen olagarrokin da baitare ganbatxokin hola nasketa berezi bat gainen jartzeko, eta aldi bidean ikasiko dugu Iñaki murua zertan ibiltzen den Euskaltel Euskadin. Bueno, lagunak, eta Iñaki, garatuko izuet pausuz, nondik noa bilko gehan, tako hau ekiteko garaian, bale? Ingo deuna da, bananakin, oinarria, opila esan duen bezala. Normalien bakizu irinak izatea, hartuanak, irin batekin indakoak, baina gaur ingo jaunaek, banana, pusket eta moztu, ondo egozi, zatik anau gorra izatek, egozi gabe, prijitu gabe ieia ezin da, bueno, jan alda, baina azala jatia bezala da ieia. Eta behin, egozita da honian, gero ingo deuna da, sardezka batekin zanpatu, eskukin pixkat amasatu, biguina da honian, gatza tanto batekin, beren ura, egozitako urare pixka botako jau, eta olio pixkat. Eta gero opila ingo deu, hori sartaiti pasa, eta hori zangoa gaurko takuan oinarri ja. Eta gero gehituko jauna da, piko de gallo bat ingo deu, hau oso mexikarra izatea, dala tipula moria, aguakatia, lima, tomate, martorri, gatza, olioa naztu dena, salpikoi bat itia bezala, zeatik bertara sartuko diuna da, olarru tentakulo hauek txikituta, eta hoi jarriko deu takon gainean.
Baina hortaz gaine bai, gero hemen dazkau ganbatxuak, eta ganbatxokin ingo deuna da, buruak enduko eskilo, eta buru ingo deuna da oliotan goxatu. Olio, ez gehiagi, baina hori hortan gero burua zanpatuko ditugu, pixka konfitatuko deu, eta olio hori, ja, gamba zapore mordo bat hartu dula, ingo deuna da olio horrekin, eta arrautzakin, maionesa bat. Maionesa prestatuko deu, eta gero ingo deuna da, bestalde, gorputzak, gindila eta batzuiakin salteatuko ditugu, flameatuko deu pixkat, eta oirire bai, takon gaine jarriko deu, eta maionesa horrekin bukatuko deu historia. Ados? Bueno, guain bertxua gotata lan jarri berrea. Inberdetena nik hemen. Banana hori egosten jarri, alde batetikan, eta beste alde batetikan inberduna da gambak buruok konfitatzen jarri. Hauek garbituko dituen ez sekula, ez da? Inda gehiago, gordinik baino, ez tregituta ja ondo plantxan pasata. Bueno, ingo kenadek, buru kendu, berdina daek, Bakarrikan ezin dekela zuzenian jan. Gio gordin berdizkiula. Ingo kenadek, buru hartu, buruak honea botako dituk, bale? Gio olio pizkatekin konfitatu ingo deula, azalak honea, buruak honea, eta gorputza garbia ja honea, bale? Venga, ire kontu hau, eta geho ondo garbituzko, masaje omen berraiak nahi geho gamba usai horrekin geho ondo garbituzko, Bueno, martxan jarriko geha. Esan da bezala, txirrindulari hoia ez da? Bai. Noiz lagaek eta ja, guain, sartu izburu berri euskalten euskadin, baino beste erabatea lan egiten. Bueno, biziletan txikitatik hasi nintzen, da... Bai. Utsi nun, azken urtea konpetitu nun, 2008 Vale. Eta, ze maietan ibilitzen, nun ibilitzen, kompetitzen? Binitzen Euskaltel Euskadin arrubiko taldeen, edo laboral kutsatzen gara jortan. Bai. Eta, hoxe, initun 6 urte afizionatu mailan esango deu. Vale. Hoxe, profesioneta pasa edo ez, baina, bueno, azkenen, ikusi nuen nintzela profesioneta pasako, eta ja, erabaki nuen, beste alde batetiken jarraitzea. Arantzaba gelditu zaiko, radidez, nia hor saltoi profesionaletain da, goxatzeko bestera batea. Bueno, bai, azkenen txikitatik nire ametsa hori izan, da, bueno, beti, momentun, utzi taseitun gehiago, oen baino. Bai, ja, hasiek normalizatzen, ja... Hoi da, bai, azkenen utzi taseitun, buru igueltak emate izkiozu, eta berzeatik enez, eta, bueno, zure eskuzion guztin dezun, da, bueno. Bueno, bakoitzak iteik aldikena, eskuntziokena, eta batzutan ateatzen eta bestean ez tegatzen, baina osasuntxua, humoretxua berdek eta ondo, no? Eta zein izan dituen oztopuak hor? Denboak, lesiluak, gauzak zer izan nuan, etxien apostatu irekin, hor askotan horreoten den norbait irekan apostatzikena eta erretxu izaten dek? Bueno, alde hortatik, bai lesio aldetik, bai gaixotasun aldetik, erorketare oso gutxi izan ditut, alde hortatik ez oztopo handik izan. Bai, urte baten mononukleosisa pasanula eta... Zer pasaguan? Mononukleosis... Zer dekori? Hoi izatea neke kroniko bat edo esateue. Eta, bueno, nahi geho batzuk okerra pasatu besteko beto, eta nahi, bueno, hain beste etzian eragin. Eta, bueno, urte erdia hola galdu nun, gaixotasun horrengatik, baina gero oso ondo buelta honitzen, eta, bueno, hoi izango nuke oztopo bakarra. Txirrindularitza kilor gogorraek, gorputzai jipoia matezaio, ez da? Hor, errekuperazio, lana, gauzak, elikadura, ondoloin, gauza, bueno, kirol lanetan bezala bizitzan danian ebai bihar dana, baina zenbat ordu pasatzen zuen bizileta gainean? Bai, ordu gehiena negun, temporada hasi aurretik. Eta, bueno, pixkanak aztegea karga jotzen, baina karga gehien sartzen nun, nire kasu mintzat. Aztek, igual, 24 ordu, 23 ordu, azkenen egunen 3 baino gehiago ateatzi. Eta gaine hoi, eta ego gimnasioa, ariketa, elikadura, bizileta gainen ibiltzeaz gain, beste gauza askore baititu zue. Bai, da, batez egun aprobetxatze dugu, gimnasioko lanak iteko, azkenen entrenatzen hasi horretik deskantzatu ite dugu temporada artean, beharrezkoa bire, elikadora zaindu, ondo deskantzatu, parranda gutxin, parranda oso gutxin. Hau batez, Ni egizaren ez oson parranda zelea, eta ni hainbeste etzai kostatzen baino. Baina azkenian, esatekena, olauna galde batea, eta etzekize, eta bestiak etzekize, igualdik, karrera subidatik usta dijo altera, o kontzertu bat, o ondartzera, eta zuek buru belarri, ez da?
Buru belarri onberdeko runi oro. Edo zein afari, eta, bueno, zure jaun braukezu, eta, bueno, tarteka baukezu gutea, eta pixkat disfrutatu buru ere pixkat despejatzeko, Baina beti beste jakin behar da noiz bai eta noiz ez. Eta zein izan degiretzako gauzaik zaiena hor? Elikadura, entrenamendua, deskantzatzia... Nik esan nuke elikadura. Azkenen jatea danei gustatzen zaigu, baina nahi bereziki nik eguneroko gehiago joango nuke, baina, bueno, hori azkenen eguneroko habitunak hartu nituen, da, bueno, azkeneako ondo ematen jakin nun. Eta gero, bueno, azkenen betiko frustrazio gauze gateat ez dien frustrazio horiek, baina, bueno, azkenen erakuste dizu kirol honek, bueno, eta ia danak, momentu txarrak pasa behar diela, eta... Eta azkenean irabaztikena bat o bi o lau izateetuk, azkenean hor zenba jende ez da, bai futbolean, bai zautzen surfean ikusten duen bezala, ozein kiroletan, zenba jende aritzen da, eta hor gorenea iristeitukenak eta profesionalizatea, gutxi diala, ez da? Bai, azkenen bate bakarrik irazteu, gure kasu 180 inguru ateatze ginen karrera bakoitzen, pentsa, 180 bakarrak irabazteu, eta, horixe, deporte guztietan, hemen azkenen egun honak eta txarra daude, eta hona daukezune aprobetxatu behar da irabazteko, baina, bueno, alare askotan, egun aukitare ez da irabazten, Dudi gabe. Eta, baldakak hor garaipenik, o karrera ikan hor, karrera kutsunena izan dekena, o zerbait hola politatea zaikena? Bai, bueno, gaztegoan itzela juvenietan daula pista ere egiten nun, pista velodromoko txirrendularitza. Bai. Eta, bueno, orduko oroitzapen hona dauzket. Bigarren hemen 8 urtekin mundialea junitzen, pistak selekziokin. Eta, bueno, hori azkenen kiston oroitzapen anetzako. Horko asko hain punta-puntan daude, eta, bueno, beti gatzitut garaik, eta, bueno, gero Tolosan irabazi nun, afizionatu maian baitare, etxetik oso gertu, eta hori oso berezi izan zen. Ona. Baiokin gehatu berraiz, sanoa hola, osoika hola, guztua hola, eta bizita gaurraitik, ez da? Bai. Hasieran pixkat kosta itea trantzizio gara joi, baina, bueno. Esati arreixa izatek, horre onberdek, ez da? Hoi da, pixka kosta zain nire, baina, bueno, egizan, nire tokia biatutela sentitzez eta alde hortatik oso pozik. Bikain. Eta, hau, etortzek ireitatik, ez da? Ireita txirrendulari izan dakoa, ez da? Beha bai profesional izan dakoa. Bai, aita etxizan profesionaleta. Esku garbitu nahi bai guain. Bai, hori bukatu eta lanak eta... Etxeko ona behazara zongo nuke. Bai, Eta, bai, gero zuzendari izan zan baitare. Bale. Afizionatu maiako talde baten. Eta, bueno, bai, garaioik gertuko gozkenik, nik oik ezautu nituen, txirrendularik garaiek nintzen ezautu. Eta, bueno, egia da, karrera askota juten nintzela behakin, txiki-txikitatik, eta, bueno, azkenen... Odolian dagak, ez da, odolian dagak. Eta, seme bakarra aiz, o anai arreba bazkak, edo... Bi arreba. Bat 3 urte zaragoa eta beste 3 urte gazteba, ni erdikoa. Ados. Eta behaiek txirrindularitzan munduan murgilduta ibilituk, zaibiltzaztik, edo... Ez, betianik bik ibilidie atletismoan, korrika. Vale. Eta gero bat futbolen ibiltzen zan, da lehenengo maian jokauzun baitare, oi hartzunen. Ona. Pare bat urtez. Eta gero berriro korrika dabil. Vale. Eta besteare hasieran velozidadeko probatan ibiltzen, baina ja kompetizio batzu da, baina segitzeu tarteka korrika dabiltzen, da batzutan 3 kortxe ibiltzea korrika. Bikain. Korrika pike sanua gazue zuen artean, anai arreban artean beti pike arre hotek, ez da? Gu zeia, anai zazpi gintuan da, hauela, ni gaztena, baina beti harrapatu inberbestia ire. Eta egizan arre bazar nahi ez diot irabazten, da nahiko antzeko ibiltzega, eta hor pike hona dugu. Alkarre iztutzen ibiltzega, eta biontzako ondo. Ondo. Bai. Pike sanua, berdik. Sanua, pike bai, baina sanua. Bueno, launak, hemen, lehendabiziko urratzak, eman ditugu. Gamba guztik, garbituta azkao. Nik hemen tomatia txikituet gio hemen piko gai honekin jarraitzeko. Banan hau egosten dakau. Eta ingo deuna da, lehendabiziko erreportea ikustea jungo gea. Zehazki jungo gea, doña Txepinana ikusiko zue, bertan, zetako eharrak dituen, hemen da Donostin, eta eharra janari mexikarra. Goazen ikastea.
Kaixo, Joseba, hemen gaude Doña Txepinan, ni Laura naiz, eta Betzirekin gaude, eta gaur lokal mexikan arrau erakutsiko dizuegu. Doña Txepina duela 3 urte ireki zuen lehenengo aldiz egian, eta orain dela gutxi hemen Arroka bi kalean Eason Donostiko herrialdean ireki den beste jatetxe bat daukate. Gaur egun Doña Txepinak 4 lokal ezberdin ditu, 3 egian eta bat hemen, eta ikusten den bezala gehien bat mexikanar janaria daukagu. Betzi, Mexikotik duela 8 urte etorri zen, berak berez Mexikon dazatzen zuen janaria Euskadin ez zuela aurkitzen, pixkat ideia horrekin hasi zen Doña Txepina ekiten. Doña Txepina berez, Betziren ama da, bere amak bizitan etorri zen Euskadira, baino gaixotu zen, ordun bertan gelditu behar izan zen bere tratamendua jasotzeko. Eta Betzik bere izena nahizun pixkat garrantzia eman eta berak ere proiektuaren parte izadea. Jatetxearen apaingarriak Mexikotik ekarritako dekorazioa da, Oaxaca, Coyoacán, Tabasco, nabarmenduenak. Takok aparte, beste plater batzuk desatu dezakegu, kesabirriaz bezala, natxoak, gero ere gringak, eta beste motatako platerrak ere aldegu desatu. Eta dana etxean egindako errezetak dira, eta zerotik egiten dira. Lokal honetan ezberdintasuna 2 zatitan banatua dagoela, alde batetik liburutegia dugu eta beste aldetikan jatetxea. Eta orain Betzirekin batera azalduko dizuegu nola egiten diren honakotakoak. Hemen gaude, Betzi Trejorekin, Doña Txepinako jabearekin, eta gaur 6 mota ezberdinetako tako batzuk probatuko ditugu Mexiko hiritan oinarritua. Tako bat, hartok tortillan dijoan edozein janari denominatzen da, eta Mexiko hiriko kaletan jaten den kultura bat da. Lehenik eta behin gure surtidoa egiteko elikagaiak presatu behar ditugu, bestela prozedura 8 orduko lana da, eta 2 lankiden artean egin beharko da. Hemen ditugun tortillak, harto tortillak, etxean egiten diren tortilla batzuk dira, eskuz, gero guretakoa tasatzeko. Lehenik eta behin, karnitaz takoa dugu hemen, txerriaren zuntzan konfitatua dijoa, espeziekin. Uste dute dela lehenengo takoa Mexikon degustatu zena, eta Hernán Cortés ekarri zuela bertara. Urrengo takoa pibilla da, pibilla bere oinarria du pib hitza lur azpian labe batean egiten delako, eta txerrokerakin egiten da, marinatua. Eta tipula morea darama bere gainean. Urrengo takoa suadero dugu, Mexiko hirian famatuena, eta txal okela darama, eta gero aldezu zilantroa eta tipula jarri bere gainean. Urrengo takoa pastor dugu, pastor txerri okela darama, marinatua, arabiarrak Mexiko hirira iritsi zirenean, bere kebab estiloko janaria ekarri zuten, eta guk mexikanarrak gurerara egiten dugun tako bat da. Urrengo takoa txorizoa da, gure era ezberdinetara jaten da Mexikon, eta egosia eta freskoa den txorizo bat da, eta tipul eta zilantroarekin ere aldegu jan. Urrengo takoa kanpetxano dugu, txorizo eta txalokela mezkladun haragiak darama, eta Mexikon ere kalean jaten den takorik ospetsona. Bueno, Joseba, hona hemen guretakoak. Hemen itxaroten dizuegu guretakoa dazatzeko Arroka bi kalean, Eason, Donostin. Mila esker, agur! Hau paneskak eta gora tako hiek, ze hona, horre bai atera da, Michela da hori hor, garagardo berezi hori iten dezuena, goian pikantiak egin ze gauza erra. Ire tako salia laizko, janari mexikarra eta gustatzea altzaik. Ni gehiago hemengo... Bertakoa gehiago aiz. Bai. Tailandesa, japonesa eta holakoak eta guztaiz eskik edo. Txinatara probatu eta Txinatarra. asko ez gustatu.
Eta, bueno, mexikar eta probatu hendik, así que ez... Italianua, ziklista izan da, pasta eta pizza eta holako, gatope, eta? Arroza pixkat aspertu nintzela, baina pasta guztua jatetu hendiken. Bikain. Eta guantxe Eslovenien ontzatela, ze hango jagenari jasemoz, osuek zuena eramaten dezue, ia antzekoa jatezue. Gu normalen gure erosketak ite eta gu betiko azken hauek beti berdin jatu eta arroza, oiaskoa, aldatzeko pasta, baina betikoa. Eta nortik anetzeatzea asko mugitzen, gero banaski kremak, o lekalek edo astuna gehia dia, edo... Ez, normalen, oixe, gero batzutan pestoa jartze pastai, bestetan salsa sojana, baina ez normalen berdura eta oso gutxi. Eta proteineia dana hoi askoa, arrautzak adibidez, arrautza gozi, tortillan, edo nola gatezu hori? Normalen tortillan. Batzutan jengibre pixka botatzeie, antiinflamatorio modun, eta arrautzak, atuna ere bai, atuna ere jatu, Atuna latan edo atuna plantxan freskua ere bai? Normalen latakoa? Bueno, hotelen da ikin bai jatu, baina guk normalen latako mate dugu. Eta gero postre bat dago, itzakit jogurra, fruta eta hortik ezin datea. Jogurra ez di pixkatekin goxatzeko, eta ez normalen karreran dauden hementzat, azkenen egun asko di jarraian karreran da hartetxun gelak eta ez die bate honak estomagontzako, orduan asko zaindu behar du. Eta txukuntzeko, eta... Edareteko, ura, isotonikok eta gauza golare bai? Gaur egun itxasoko ura, inun nadala eta holako historik eta eitituzu ere bai, edo... Ez, lastretan bai isotonikok eta bai malto estrina fruktosakin, da holako azukre azkarroik hartzen die, baina gero ura gasakin asko batu biskat, burrujoak mintzat, engainatzeko biskat. Txampaina izango balitu ezela, Baina zure, normalen nude. Eta zuek, txirrindularitaz aparte, ekipoko guantzako gauza berezik gaude, o eskutatu inberdia inbik ez emateko, eo antzeko dakazu menua? Ez, guk aparte, normalen, toki batzutan jartzik gue berdine, txirrindulari menue eta hoxe jate dugu. Beste dutan eguneko menue edo jartzik gue, eta gu daunetik jate dugu. Daunetik anpizan. Bueno, martxan garraituko dugu. Hemen, behitu, buru konfitatzen dazkau, laizter gelditukoet, ateakoet, zeratikan honek bai ostuin behar du, gero maionez aiteko olioa berua esteketako meni. Eta hemen ja platanua, bananak azu hontan. Egozitatea dugu, eta oingoek masatxua prestatu, bale? Hemen lako jat, kristalzeko ontzila, hagui, azalak endu, ikuste zuen bezala nahiko biguña da hoia, ingozuna bertan jarri, eta honekin zanpatu. Gero ikusten bazu, zanpatzen aizeala. Kosta itezela, kurmitu batzuk, okina bezala, hori alde bat hartze, eskua sartu, eta gero esan deun bezala, ur pixkat, erabiliko deura pixkat, oso masa oso, sendua lima botatzeko, olio tanto bat eta gatza pixkate bai, bale? Orduan, azalak endu eta mami jakin orea prestatzen jun. Eta ni bestalde hemen daudana pikatzen jugu naiz, txirik itxarraka. Bueno, eta zenbat lagun jute zeate, taldian? Bueno, normalen txirrindularik 6 o 7, karreran arabera, batzutan 6, bestan 7. Bai. Eta gero baita ere karrera zenbat egun diren arabera, edo... Ez da ez dira, bi azteko karrera, lau eguneko karrera, o azte buruko karrera bali bada, bale? Eta gero, karrera batzutan bueltak eta dienen, itzulik dienen. Bai. Batzan hotela aldatzea, eta orduan behikulo bagai imon behar da, aurretiken hotelea jun, jadana prestutzi iriste geneako. Eta orduan, emateiten behikulun arabera bat gutxio o bat gehiago, lau edo hiru jute behar. Lau edo gehitaldia. Lau edo hiru masajista, beste bi mekaniko, eta itzulik baldin badie bi zuzendari, eta bestela bakarra. Zuzendari bi zehat, auto bakoitzen zuzendari baziak, nola... Bai, karrera, segun zen mailako karrera dan, karreran taldeko bikotxe daukea jutea, beste batzutan bakarra, eta orduan bakarra jutea, eta listo. Baina bi dienen bi zuzendari juteie, eta bat izatea iesalditako edo atzea geltzeen edantzako, eta bestea pelotoian atzen. Eta masajistak, mekanikok, zein dira txoferrak hor? Txoferrare bai tokatzen zuen txofer lanak itia, edo? Bai. Hor, viaje guztik guk ite jau kasi. Bai. Porque txerrendulari bai askotan egazinen jute diela. Eta zuek kasiak eta materiala eramen bihar, ez da? Hoi da. Eta materiala dana eramate, badidez. Guten badia, 6 txirrendulari, zenbat txirrendu guten dia? Bakoitzantzako zenbat txirrendu dazkazue?
Bakoitza dauzke 3, baina bat eukitzu etxen entrenatzeko, egunerokon. Eta gero ja karrera bakoitzea 2 edo 3 erlojupekun bat alin badau. Hortako prezia, bizikleta eta orduan. Aerodinamikoagoa, ez da? Hoi da. Vale. Eta, geho, jakiak esan dezun bezala pixkatan antolatzen dezue, ze gauza gehiago kudeatu dezue? Esan dezun bezala, erropa garbitu, kudeatu, zuen kamiona hortan lavadora badao, hoteleko lavadora niten dezue, o nola kudeatzen dezue? Ez, normalen lavadora guk eukitze du kamioien edo autobusen bai. Bai. Eta, karrera bukautakon lehenbailen jartzen saiatzea, normalen urrengo uneak eukitze gu, baina, bueno, bazpare... 2-3 erropa eukiko eskilera, bizikleta bezala, ez da? Vale. Gero batzutan mainotatako eta aparte bezetan buzua dana bat dana giltzeu, eta orduan, bueno, baukea aldatzen jutea, ez balin baukea, baina, bueno. Eta hori zenek aukeratzeo, adidez, zuzendari lanak dia zer erropakin atea? Edo batzu egon goitu friloleru dituken eta bestiak bero gehiago pasatzeena, o danak berdin jantzita juten dira? Ez, hori ja txirindulari bakoitzek bere gakitzeu bere guztun arabera. Baina zenek ikusteu, gaur geho aize aldaketa bat egon goeko, borrazka bat sartuko, edo gaur beru egin goik, edo hori danare komentatu beharkoa, ez da? Bai, gero kotxen emateiteu boltsa batzuk, motxila txiki batzuk, gaur egitzu arropa bazpare, zuk esan dago, egualdi aldaketan bat, baldin bat hor, abiazten bau, kotxa geiztei eta jazte gure oztu horretik lehenbailen arropa gehiago. Lehen hori, bai, periodikoak eta sartzen zirala, beti hori jarraitzea egiten, bai? Bai, batzutan bai, italiko dolomitatan edo turren Piriniotan da, mendi altuta jotzeinen geizteko egizan ondo tortzea. Ez que orkeston aldaketa, derez gorak haua, 15 kilometro por hora, de repente aztea izberaka izerdituta eta horrean motorra bezain azkar, ez da, hor erropa guzti desberdina bihar da momentu batetik bestea, ez da? Ba, gaina aldapora izarri txitzezu, eta gaina ia datana ematen zoaz, eta orduan horputze bero dago, baina gero gesten aztetanen pedala ere gutxi emate jozu, aizea gehiago, ezurretan sartzen zaik, ez da? Eta orduan hotza galtzen mazaia batzutan... Txarra izateko hori, ez da? Bai, gero gorputzek ez du erantzuten ondo. Claro. Bueno, eta masaje lanak, nola kudeatzen dituzue? Hor, lau masajistan zate, esan dezu 6 txirrendulari? 6 zazpi, bai. 6 zazpi. 6 sartzek aurrena, 6 bigarrena, o zuek somatzen dezue gaixi daula, o batzuk, ai, beti, neharrez hartzitu behi aurrena tratatzeko, o nola kudeatzen zu hori? Ez, bueno, normalen etapa bukatu bezain este dutxatzeie eta kotxek aurretik enjutei. Gero eta autobuse, azkena itxoite joan beti, eta azkenen bertan dutxatzei, eta bueno, lehenengo berpatzeana, lehenengo izte hotelea, eta lehenengo hartzea. Ero saiatzea normalen autobuseko masaje bakarra guztien, porque beak autobuse garbitu eta urrengo uneako da prestuten nahiko lan badauke. Eta bueno, normalen zazpi dienen da lau masajista, bakoitzak 2, eta gero autobuseko bakarra. Zema masaje matezea, nuniz matezea. Eskatzen guen lekun, o bado masaje general bat eman behar da, hankak, gerrik, nun eskatzen die gehiena. Batzu ja jungoitut ja pixkat, gauza batetekin sufritzen, o bestiakin sufritzen, da hori ere zaindu beharko dira, ez da? Bai, gu normalen ezer esatezpegue hankatan emate jau. Hanketan. Aurretik eta atzetik. Eta gero bat, eskatzen baigue, garritirik azkenen hainbeste denbora mankurtuta eta asko kargatzea. Eta, bueno, zarteka eskatzea dugu eta, bueno, orduan eskatzen baigue, emate jau. Eta lepo aldea dale bai. Baina normalen ez eder esatez baigue, hanketan emate jau. Hau zondo ziok, Guaingo kere eskua sartu eta egurra eman, a ber, ze testura dakan, eta gero berbaik pixkatu gura gotako ziot. Eta, hanketan, zer da garrantzioa, hartzen dezu aurretik, atzetik, gaur egun esategu ere hankaspin gauza asko, askaula eta hankaspike garrantzitsuak izaten diala, ez da lepuak ere bai, ez da, azkenean gorputz guztia bat dek, ez da? Bai, hor hankaspin esan dezu, hor, segun hanka ze partetan ikutzen hankaspin, da gorputzeko atal bat, o beste bat. Hori da. Eta funtzionatzeu, baina, bueno, gu hortako espezialistari izan behar da pixkat, eta, bueno, normalen ez tega hor sartzen, baina hankazpire azkenen demoztin pedala gainen daukea, eta hori bastante kargatzen zaie, eta bueno, eskatzen badue, horre emate jau.
Eta hor, txirrindulari bakoitzak masajistan batekin baseka konfiantza gehiago gutxio. Zekiat edo zein egin tokatzen zaiken egotia, o bazkaken bi o hiru lau, azkeneno bi irekin nahi izateienak, o iri tokatzen zaizkikenak behar egin egotia. Bai, bueno, normalen gure taldea txikide da, bai, Euskaltel ez da UAE, Bisma, haueko ez da, talde txikide da, eta, bueno, danak ondo emategea, baina, bueno, eki da, bakoitzek bauzkela bere favoritoak, edo, bueno, konfiantza gehiago dauken txirrindulari edo txirrindulari konfiantza gehiago dauken masajista. Eta, bueno, albaldin bada saiatze geha hori kuadratzen, baina, bueno, gero esan dizuten bezala azkenen bat lehenago iristea bestea baino, eta, bueno, iristen gehan bezala, jute gantolatzen. Eta gero lehen esan duen bezala hasieratik, muskuluk eta garrantzitsua diala, baina hor askotan psikologo lanak egin behar diala behaiekin, ez da? Hor, animatu, lasai egon, bi arrobete hilikoa ez, oso ondo juna ez da, igual ez dekain ondo jun. Eta nete kontako zaiko tia. Bai, hori da. Bai. Azkenen, kirolontan hori dau, egun txanak gehiago die hobi baino. Eta, bueno, zen ez, batzutan ondo guten bada, bueno, zue animo asko behar, baina, bueno, holakotan saiatu behar da konfiantza mantentzen, da, egun txarrakin etortzen, bueno, askotan desanimo eta etortzei, eta, bueno, entzun imartzaie, eta saiatu animatzen, da, konfiantza izaten, da, bueno, urrengo uneako aldan ondo nebaten, bintzat. Dudik gabe. Bueno, eta hor adibidez, lasterketan doazten nian, izatea bat behantzako iteala lana, ez da? Azor gaude, ez da? Bultzatze buenak, eusten dioenak, eta danak iten dut batek irabazteko. Bat horreire pixkan mimo gehiago emate zailo beste batzu baino, edo hor dana taldean berdina dira. Eta natesan ez dakit folian bezala, estrellita gaude, leko guztitan, ez da? Pixkan gehiago zaindu behar da. Segun zein dan estrellita hori, ez da? Talde guzti baukela bere liderra. Hoi da, liderra. Baina azkenen lidertza hori emate goztunen, konfiantza emate goztunen, ja... Bueno, igual, bestek animo gehiago behar due. Ez da. Egia gero lana danak guztu egiten duela, bestentzako. Baina, bueno, azkenen konfiantza hori transmititzea egin norbaiti lideri izateko, bueno, ja horrekin ja motivazioa badauke, eta egia gero gestionatzen jakin behar dela, porque batzutan presioare ez du laguntzen, gestionatzen ez bada, eta, bueno, zaiatzea beti animo hor nahi ematen, da bestei lasaitasun ematen transmititzen mentzat. Dudik gabe. Eta hori asko zuen lana da, hori da gehiago zuzendarin lanare bai, bueno, azkenean talde baten lanadek, ez da? Baina hor baseka baten rola bestian aurrian gauza hori pizka kudeatu behar dizkikenak? Bai, azken karreran zuzendarik agindu beak ematen ditu, eta, bueno, guri masaje orduan guri tokatzaigu, eta gero ja gainontzen normalen zuzendarin eskutan egotea roloi. Bikain. Bueno, baina zuzendarik ez zuei galdetuko izu, ez da? Nula junteko. Bai. Danon artean, ez da? Bai. Agertzen muzik uste de, onda haber animatuta da, onda hoi betire galetzei, gue. Kenen behaik estrategiak egiteko jakin behar du, eta banen lana da beharrezkoa, eta zenbat haueto talde lan bada, azkenean. Talde lan bada. Bai da. Bueno, launak, kuste zue, hemen, jolarruak inindako nasketan hemen piko gai honekin, hau, listoakat. Ni beste bi hau txikituko ditut, eta hau listoak hau. Iñakire, mingaina ematen, baino, ikustea, lanen fina dala. Ondo aiaiz. Hori, testura arrazekak ez da? Bai, ona. Hori goiuna gero hemen gainen jarri, opiltxua prestatu, eta sartaien vuelta eta vuelta. Gero inbiar deuna da, maionesa prestatu, eta hauek salteatu. Eta bitarten ningo deuna da, beste reportai bat ikustea jungo gara. Adur, harrietan jungo gara, eta gaur bai, munduan leku batea jungo gara, bere errezetakin. Guazen bertara. Kaixo Joseba, ongitorri berriro Hondarribira. Adur harrietan naiz, eta zenolako eskailera polit batean eserita nagoen. Ematen du Kroazian gaudela. Horregatik, gaurkoan kroatiar plater bat prestatuko du. Venga, guazen kozinatzera! Gaurkoan, Kroaziaragoaz. Eta Kroazian preparatuko dugu bureka. Normalian daude bi mota, gozoa edo gazia. Guria gatzatua izango da. Bureka prestatzeko osagaiik importantena izango da filomasa. Filomasa da ogian antzeko fin-fina, behi masaia
baratxuria, laurel ostoa, porrua, ziazerba, gazta, feta eta arrautza. Hasiko gara egosten gure lapiko, presoizko lapikoan, behin masailak, baratxuriaekin eta laurel ostoarekin. Beharko ditugu, 55 bat minutu gutxi gora bera. Azkenengo 5 urtetan nire arreba egonda Kroazian bizitzen. Eta orain dela 4 urte, gonbidatu zidan, area juteko, evento polida batean Spliten egin zutena, eta han sukaldatu genuen, platea desberdinak, pixka bat hemengoak eta hangoak, eta kultur kombinazioak egiten. Eta prestatu genuen bureka bat, baina nahi gabe izan zen. Prestatu genuen bureka, guk geneukagun buruan, plater polita bat egingo genuela, eta topatu ginen, beraiek ere bai, bere kulturan, dakaten platerra oso garrantzitsua edo importantena. Gaur egun street food moduan ezagutzen degula, baina aspalditikan da monak prestatuko platerra. Egosita dagoen momentuan, gozatuko dugu porrua eta ziazerba gehituko dugu, eta azkenengo momentuan feta gazta. Hori, importanteana da, gero pixka bat ostutzea, gorputza hartzeko. Bureka egin alditugu edo gozoa edo gazia. Normalean bi aldakate gazta, baina desberdintasuna emateko, ziazerba botatuko diogu, eta gero garagia nahi baldin badugu edo ez. Hori ere bai zuen etxetan, nahi baduzute bakarrikan ziazerba eta gaztakin egin, prest. Eta azukra nahi baduzute jarri, azukrarekin jarri, eta gero bukatzeko esti pixkat jarri gainean, eta oso gozoa ere bai ditzen da. Eta bukatzeko, ingo duguna da, masa filo bete relleno honekin, eta espiral moduan tolestuko dugu, eta pintatuko dugu arrauzko ringorekin, kolorea pixkat gehiago hartzeko. Gaurko errezeta, neko luzea izango da, denbora gehiena hartuko duena da, behi masai egostea, hortik aurrera ja neko errez izango da, baina behar ditugu gutxi gora bera, ordu terdiko denbora prestatzeko. Talabean egongo da gutxi gora bera, 21 minutu 180 gradotan. Ateratzen dugu eta ja prest jateko moduan. Haze kolorea hartu duena gure burekak. Zeitxura ona, baina primerakoa. Animatzen dizuet zuren etxean prestatzea, ez da horren zaila izan. Así que venga, animatu, sukaldatu eta goazen, venga, aio! Hau, Padur, artista hutza eiz, eta irekin beti ikasten gitzaudeko oso errezeta berezi eta goxuak. Inberga aldek, holako gauzak, gora etortzela ez da holako gauzakin. Bueno, beti berdin egaten aspertu eta igual, ziorko dugu. Ondo ziok. Bueno, hemen indeuna da, betu, hau egiten egon geha, betu, tortatxuak, betu, indeuna da, hemen jarri, hola xein, zanpatuta espeatzeko papela ondo tortzea. Horretzen deu, hola egin, bestia gainen jarri, traka, eta zabaltzen deunean, sartaian vuelta, eta zeituan iten dia, Betu, hola egin deu, trak, eta azkenengo golpi eman, honekin, fina ateatzeko, ez du oso loria ber, baina oso fina ere bestela puskatu ingo zaigo. Ikin behar dakene, maionesa egiten baldakik, Iñaki. Jaten bai, baino, itene bai. Jaten ez, Jaten ere ez? Gaur berezi, ingo jau, Kusiek, usaitu hau, nola gehatu dan, hau da, gamba burukin indeun olillo berezi, ja, hoi alinatzu gauzak ere harra da. Horringo ekena dek, gatza bota, arrautza bota, olio gehiore bota beharko jok, bale? Eta olio gehiago botatzeo genian, berringailua barruan sartu, eta moitu gabe euki. Bota jo beste txorrota bat. Bale, venga, ondo zion, nahiko ziok. Haure bero bedo bakat, gambatxoa bertatik pasatzeko batzu eta gindilatxoakin, eta hemene, laugarrena eta azkenen gua. Hauek ja, listo, azkao. Venga, vuelta eta vuelta, Zutara. Bueno, zenbuzu horrekin, dana otaio besta, gatza, olilua, behi-behian euki, behi-behian. Bestela moztu ingoek eta. Errezeta bereziak iten hasi biharko, ja, hola,
Aginen okin eonak eta gaur hau ingoizuet. A ber, baina irazten ez behar duen. Bai, ez da? Zukaldari aurrun ez tezu eramaten, zuek dituzu zukaldari lanak, Ez, gu ekipo txiki gara, eta, bueno, gaina normalen itzuli handitako ematea gehiago. Vale. Eta guk ez zitzen ezkoretzen momentuz, ez dugu, oango zeta ez dugu eman. Zaudeken egin moldatu behar, ez da? Oida. Eta momentu ikiote aldat deskantzatzeko, edo hor buru belarri bili behartzeate. Bueno, jeikitzen genetik egin tope astelea, baina gero egia karreran bidoiak emateko puntu batetik bestea, bueno, hor pixka lasai otegea, eta gero ja, afalduta gero ere normalen, lanek ez da dukitzen da lasai otegea. Baina, hoxe, momentu bakarra. Olain, listo, ziok hori. Igual, nik guztiak gatza gutxi gotatzera, olain taka, eta listo, akak. Ezin hobe. Betu ingo, daztatu. Gamba gustatzen eskik, ez da? Jateko, eman joko nahi. Ratu zaka bezen mugatu doan. Hemen, ni beste gamba hauez, guain, inbere eskik. Vuelta eta vuelta eman. Osuna, Onaltziok, Bai. Ensaladilla berezi bat iteko hori, gauza garra. Ondo. Bueno, hemen esan dakua. Batzu ja, gindi ja, pikante salia balaiz. Ez? Ez? Batez. Batez, Bueno, utziko ja gindi ja puxketa gotatzen, askotxe gotako, bale? Txina junitzenen, handana pikantekin izatea. Sufritu inuan. Toa, boa. Arroz bakari jaten nun. Ikasi tegorire, Pentsatzet, baina. Denboakin, nire leno pikantia zitxonia, izorratu itezitxa, baina guain, gustade zaitek. Gero biziatu itea, pikantia eta geho eta gehonek. Hau, listo, vale, oso ondo. Hemen dena indazek, hau. Guain ja, azkenengo bateako hit. Eta listo gaude, platera eratzeko. Hau, garrituko jat. Bueno, eta bertan, famili txiki bat bezala izango, azkenian, ez da? Azkenian de... Ia etxeko baina orduko jo pasatzen duzu bertan, ez da? Ia gabe. Ia gabe. Bai, azkenen denbora asko atxetik kanpo, eta kosta egitea batzutua, baina, bueno, azkenen etxetik kanpo eta gaina giro txarra baldin badu, hondik enokerro izango litzeke, eta, bueno, gure kasun behintzat suerte daukeu, danak oso ondo matea elkarrekin, da, ondo posatze dugu, bueno, horrek azken asko laguntze dugu. Garrantzitsua. Egunerokoi, ondo maten. Ondo. Bueno, eta gaurtengo helburuak zein dira, hor helburu batzukin hasiko zate, ez da? Eta helburu horiek lortzea jun bihar, ez da? Bai, bueno, hain uzin aldaketakin daula oso garrantzitsu da lehenengo, salkapen orokorreko lehenengo 30etan sartzea. Karrerakoitzak puntu batzuk banatzetu, kategoria gehiago baldin bada puntu gehiago eta bezala gutxio. Bueno, urte bukaeran lehenengo 30etan sartze ez batzea itzuli handik ezin dikorritu. Espainiko itzulie, turra, giroa. Eta, bueno, hasiera baten pixka lasai hasi ginen. Aldaketa urte azalako, eta, bueno, ikusten agertzen muz, baina gauzeko ondo joaz, eta, bueno. Eta orduan hor sartzen bagea. helburuak egorak ajutetuk edo... Bai. Bueno, hemen behitu. Takotxo bat hemen. Eta hemen bestia. Horra segarriko eskio. Venga, aurrena, hemen, prestatu egun olarroak indako entxaladi antzeko bat, betuzak, honei, gatza eta olio eta berren pixkatola. Maionesa hori botadana, rastu eta ja izango guanola pintxo beharra iteko mugua. Baina gaur, gora etorriko baituk, eta, ingo junaek, azteko eta bain, aurrena, hau hemen digatea, erre baino lehenu. Listo, bale, hau, bale, kuaziok. Hemen ingo junaek, olarru eta gamba takua ingo deu, orduan, aurrena salpiko itxo jarriko dugu hemen, hola. Olarruana. Bueno, eta guain hemen deskanso txiki bat bai, egun batzuk, etorritakuan. Ja urrengo lasterketan pentsatzen buru belarri, o nola modatzen zate? Bueno, ia bete hau hasiera nahiko lasai, baina guain dana nahiko juntu daukeu, eta, bueno, ez lehunean izan naiz, eta, bueno, guain Espainiko txapelketa dauzkeu, ez dugu untan, baina, bueno, denborakin jungo geha, 3 egun lehenago dola eta kontraloja, eta, bueno, azte ia oso hor pasako dugu, sagoinan nigon. Ondo. Bueno, goxatu, aldan neurrin, azkenian goxatu inbiar da hemen, lanakin goxatu inbiar da, eta hoi tokatzen zaizu, ez da? Bai, nik uste lan guztietan gustuko aztanen gehiago kostatzela, baina batez ere guren etxetik kanpo gaina emeste denbora eta gustatez batzaizu nik uste zinezko gala bertan mantentzea, así que jaiatzea libre dauken denboran aprobetxatzen da
Ondo pasatzen. Ondo. Aldanen turismo pixka egiten bai. Bai, denba gatzaltzaizu turismo pixka diteko. Bueno, normalen ez, baina batzutan Belgika eta jun izan geanen, eta lasterketa artean 3-4 egun daudenen, bueno, batzutan denbora pixkat ateatze dugu, eta bueno, aldala aprobetxatze dugu. Ondo zio. Bueno, hemen, eharrain diu, gaurkoan, Oh, tako eharra. Besil pixka jarri, eta listo betxaudek. Launak, mi esker, horroteatik, irire bai, Iñaki Murua, Euskaldi hola munduan ziarrea mateatik, talde guztia eskerrak eman, eta naeken arte. Zer bat. Aur launak, egongo naukarrenan, hau bita, bota. Bai. Agur.